Eta anestesia taldeko Mikel Casalizekin jarraitzen dugu. Kaixo, Mikel? Kaixo, egunon. Bueno, atzo bertan hemen gauean Plateruenan izan zineten, Durangoko azokaren barruan kontzertu eskaintzen, sarrera guztiak agortuta, 1000 lagun hemen Plateruenan, zer moduz joan zen kontzertua? Kristona, egia esan oso eskertuta eta unkituta eta bihotzez eskertu nahi dugu jende guztiari, eukitzen nahi digan harrera, esaten nahi da ikaragarria kontzertu guztietan eta atzokoa bereziki hemen izan zen pasada bat. Zer komentatu duzu zue gero taldekideon artean eta kontzertua bukatu ostean zein... Bueno, hori, besarkatu itegea hori zerretan blai eta esaten dugu, la hostia izan da, ez? Ez dakagu hitz gehiago esateko momentu hortan. Esan nahi dizun hori, 33 urte daramatzazu musikaren mundua, baina oraindik zirrara hori ere hortxe daukazu eta atzoko moduko gauek merezi dute, ezta? Bai, gu egia esan mantentzea lehenengo eguneko ilusio berdinakin, nahiz eta 30 urte, oraintxe azaroan bete ditugu 30 urte talde bezala, baina hementxe gaude kriston energiakin eta publikoak emate digun erantzun horrekin ere nola ez, gu hortxe energiaz beteta. Eta zer dauka anestesiak izan ere egin dituzuen kontzertu guztietan sarrerak agortu dituzue, jarraitzaileak hortxe dituzue? Bai, bira hau pixkat berezia izaten nahi da, egin genuen Gorrotoaren ahotsa gure lehenengo diskoaren reedizio bat, eta horren arira 25 urte urrena zalata, egin ditugu 6 kontzertu bakarrik. Orduan, egia da, konzentratu indala dana 6 kontzertu horietan, eta egia da, leku guztietan gehala sarrerak agortzen, baina, normalean ez da inbeste izaten, baina kontzertu berezi batzuk dira hauek. Ez dakit, Gorrotoaren ahotsa diskori orain dela 25 urte kaleratu zenuten hori da, ez dakit, nostalgiarik bai? Bai, normalean ez geha oso atzera begira zaleak, gustatzen zaigu beti gauza berriak egitea, baina izan zen kasualidade bat justo fan batek jarri zuen Facebooken urte hasieran, esan zuen, 25 urte disko hau kaleratu zala, eta pentsatu guen, iaz ere elkarrekoek proposatu ziguten diskoa reeditatzea eta hori, eta orduan lotu genituen bi gauzak, eta azkenean, hortik azkenean sortatu zen aukera hau, eta indegu diskoa remasterizatu ere, eman digu beste toke bat estudioan, Victor Sánchezekin elkar estudiotan, egin genuen remasterizatu, 180 gramoko viniloan, diseinuare pixkat aldatu egin dugu pixkat edizio berezi bat. Eta hemendik aurrerako zein asmo dituzue? Oraintxe bira honekin bukatu eta hortik aurrera lokalera sartuko gea eta hasiko gea material berriakin suposatzen dut, baina hemendik inungo mirarik gabe eta... Mikel Casaliz, mila esker, gure saioa etortzeagatik, animo hemendik aurrera ere. Eta jarraian ikusi ahal izango dugu atzo hemen Plateruenan eman zuten kontzertu horretako kantu bat. Horretxekin agurtuko dugu gaurko saioa eta Durangoko azokatik ekoizten ari garen saioekin ere horretxekin amaituko dugu. Espero dugu, beti bezala, zuen gustukoa izana eta musikari eta artista talde horiek ezagutu izanak gure saioarekin. Hemen anestesiak atzo Plateruenan hemen emandako kontzertuaren abesti bat. Ondo izan?